udalak apostu bat egin zuan eta poliki-poliki eskolaz izan martxan lehengo udalarekin babesakin, eta gaur egun dagoen dano bat elkartea hortikan indar hartzen junda eta bihurtu da Euskal Herrian momentu honetan nik uste dut pelota elkarte zesta puntaren inguruan dagoen elkarte aurrera dabilena. Zizkerari esker, berriz hasi da indartzen, ilusioz betetzen gaztiak eta futbolaz aparte beste kirol bat eta kirol erakargarri bat eta motibatzaile bat badauala herri mailan. Ogain berriz ikusten da, berri indartzen hasi dela eta nik uste bultzatu beharreko gauza importante. Aparte guri tradizioa dela gaine, elkartia behak, pixu hartzen ari den pixuakin, ze interesgarri bihurtu den herri mailan. Elkarte bezala eta guraso bezala gogoz eta gustora gabiltza preparatzen eta pelotariak eta gaztetxuak ikusitza gogoz gabiltzela, nortea ere ilusio geixoakin gabiltzela. Ilusioa da, ikuste duzu seme-alabak eta etorkizun bat, horiekin lan egin eta neska-mutilak eta ikusteko badau alabaz eztan etorkizun bat eta irtenbide bat, eta bintzat ikusteko zirkuitua eta jende ezberdina. Nik animatuko nuke bai mutrikoarrak eta bai erbesteko herriko jendeare bai. Animatuko nuke frontoira etortziekela ikustera, gozatu partidakin eta disfrutatzera.